liburuaren ideia hasi izan duen dela neska laguna ordu negon zanean, zehazki esateko, eta hasi nintzenean ikusten nire inguruan fenomeno paranormal txiki batzuk, jenteak ez ninduen ikusten, egoera hori areagotu egin zen, estanda egin zuen umea jaio zanean, eta orduan, fenomeno paranormalak, psikofoniak eta danerik, hasi ziren agertzen nire inguruan. Azkena batzuk ez nekizkinean zelan garatu eta horrela, pentsatzen nuen ia zelan irudituko zuen hau berak, zen marrazki egingo zuen. Eta horrek batzutan eman izan dizkit pistak, nondi nola joan eta horrela. Eta gero gertatu da berak egin dituela marrazkiak eta zora dira. Txartu irtetzen zaie eta aitaren ikusezintasuna gero eta gerikoagoa da, neskaren desesperazioa ere bai, eta aldi berean berak bizi du beste egoera paralelo bat, mutil laguna du, baina beste mutil bat agertu da gela, eta orduan hor badago borroka bat, gizontasun, gizonkeria, arteko borroka gizartean emoten dan askotan, ez? Gizon eredua zein dan noruntz jo behar dugun, edo nun kokatu behar garen, ez? Gure deskokapen orokor honetan.